Seme alabak aipatu ditugula, ona etorri zara haiei esker, haiengatik. Esaten dienik, eta bai, eta okei, makei, da hola iten dietenen, da, karo, pixka bat ridikulo Bai, sentitzen dira. bada. Baina, ja, beak oitzen hasi dira, bai, eta esaten dietenen, ba, bueno, igual da, Bueno, esan, aprobetxatu haiei zerbait esateko hemendik. Mezutxo bat bota, edo. Bueno, ba, hemen ikuste zuen limbo nao, eta dabuten nao. Oh! Hortxe, flipatzen nahiko dira. Bai, seguro, eraman dituzte eskuak aurpegira fijo, hori fijo. Aita, favores. Aprobetxatu dugu... Hombre, egia da, markatu, baina egia da, hasi diala, ja txikinak hasinan, zaharrena lotxatzen, gero ja bigarrena eta ja hirugarrenara hasien egin lotxatzen. Egia da, zirkoko furgonetan eskola ematen nitunean, hasiran oso pozik. Aita, txola, jarri megafonia, eta ni jartzen nun hor tope, eta musika jartzen nun, eta mikrofonoan, hortxe hemen, bagatoz, eta oso pozik. Baina, klaro, hor lator, gure aitatxo furgonetan gure bila, eta gero ja, urteak aurrea pasa, aitatxo, jazta. Eta kilometro balenago, esaten dut, ni hemen jetxiko nahi. Eta oinez bagoaz berriz, ja kontuatzen zea, onduan damakizuna ez da laume bat, eta muñeko badala, eta zu ventrilokoa zela, porque de repente, askatu aitatxo, eta zema zutzea, eta zin da hori, eta jazta, nima, ema jazu muixu bat, eta ez, gero, mango izut, eta ja, bueno, balotxak.